Ni txikia nintzanean, mugitzen nintzanera, espresatzen nintzanera, esertzen nintzanera dana zan oso femeninoa, ez? Eta horrek gero, noski esaten panpimato paritu dizu dela, ja jarri ziaten San Benitoa, urte pila batetako. Ikastola utzi nun 13 urtekin, eta urte horiek danak izan duzian oso txarrak. Oso txarrak ze gaina nik etxean oso txikia nintzala, esan nun neska nintzala, eta esan ziaten ez nintzala neska bat, pitilinan neukalako. Nire amak adibidez anai arreba pila bat dauzka, ez? Eta familiko baskaritan eta holare bai esan nun. Eta esaten ziatena da, ezetz bakoitza daukanakin konformatu behar dula. Eske, norengo ez zu paso zure identitatea ukatzen ari denean? Gudanak gure identitatean bidez erlazionatzen geha. Eta zuri hori ez baldin badizute usten garatzen, eske ezin dezu paso egin. Eta orduan nik nire 12 urteko horri esango nion, ondo sentiarazten zaituzten gauza horietan fijatzeko eta gauza horiei heltzeko. Eta bukaeran badagola esperantza eta badagola zoriontsu izateko aukera, ez? Naiz eta, gauzak guri edo komunitate honi agian beste batzuei baino gehiago kostatzen zaizkigun lortzea, ez? Nera bezaroa ez da izan, 13-14 urte neuskanatik, 18 urte neuskan arte. Ni garai hartan ez nintzen, ni garai hartan nintzen norbait oso kezkatua bere etorkizuna nolako izango zen, izango zuen familia, lagunak, eta izango zuen bere bizitza aurrera ateratzeko gaitasuna, ez? Baina gero ikastola joeten nintzenan izaten nun tripako mina, bildurra, jateko gutxi, erabat goitik bera tapatzen nintzen. Ez zitzaiten gustatzen batera argazkiak ateatzea, buff bat jartzen nun hemen. Uste nuen dena horren beltza. Ez negon batere gustoa munduak nire buruz pentsatzen zuenarekin, eta nola tratatzen duten. Nire etxean urte pila batetan oso argazki gutxi daude. Nik ez nuen hartzen argazkiak ateatzea. Nik bildurra ez nuen ezagutzen, nire afizio horiek lantzen dituenean, ez? Adibidez, irakurtzen nuenean, edo pelikulak ikusten dituenean, edo liburutegian 8 urtekin irakurtzen nuenean La Odisea, La Ilíada. Eta horrez nintzaten bildurra. Vecinos y allegados del joven de 16 años han querido apoyar a su familia. Minutos de silencio, rotos por la música, por los aplausos. La asociación Crisalis, que lucha por los derechos de los menores trans, ha sido la responsable de convocar esta concentración. Ekai, ari zan juten, trans pertsonei tratatzeko dagoen referentziazko osasun unitatera, ez? Eta, beste pertsona pilo bati gertatu zaion bezala, unitate horretan gaizki tratatu zuten, hau da, ez zuten mutil bat kontsideratzen. Eta gainera, ekaik zegoen adinean, eskatzen ari zen bere garapen sexuala geratzea, ez? Hormonen blokeoaren bitartez. Eta horren beste atzeratu zuten dena, bloke hori ematea ezinezkoa zela. Zu imaginatu zaitez, nola sentituko zeinateken, zu mutila dalimazea eta
adin horretan, bularra hasten balima zaizu, aldakak eta zure zurrak ere bai aldatu egiten balima dira, edo hilerokoa hasten balima zaizu etortzen. Eta jutentza unitate batea, pentsatzen duzuna lagundu egingo dizutela, eta unitate horretan egiten dutena da, zu norzean kuestionatu, ez? Estatu mailako legeak esaten du, zure identitatea legalki onartua ikusteko, psikiatra edo psikologo kliniko batek trastorno mental bat diagnostikatu behar dizula. Psikiatra batek esaten balima dizu ea promiskua zean. Edo ea mutila gustatzen zaizkion mutilak gustoko dituzun, edo neskak gustoko dituen mutilak, edo neska gustoko dituen neskak, edo mutila gustoko dituen neskak gustoko dituzun. Osea, norzean zure orientazioarekin nahasten. Edo adibidez zure aita nahi duzun hil, edo zure etxeari zu eman nahi diozun. Oso komikoa izan daiteke, baina zu imaginatu horren atzean zure identitatearen errekonozimendua dagoela jokoan. Koktel bada, osea, koktel esplosibo bat, eta zentzu txarrean, eta, bueno, kairi hor harrapatu zion. Eta ez da bakarra. Gu daukaguna da, bizitzeko gogo asko, gainontzekoak bezala, baina horrelako oldarkeria instituzionala eta soziala bilatzen balima dezu, noski pasatzen zaizkizula burutikan horrelako gauzak egitea. Y esta ley permita que nos roben más vida de ningún adolescente. Dela gutxi registratu zen kongresuan estatu mailako sexu identitate lege proposamen bat. Eta ni hor egondu nintzen, lantalde horretan egondu nintzen lanean. Eta lege hau aprobatzen balima da, gertatuko dana da, alde batetik legalki egoera honek gaixotasun edo trastorno mental bat izateari utziko diola. Bigarrenik ez gehala bilatuko egoera hauetan nun pertsonari etzaion uzten bere paperak aldatzen eta horrek dakartzan arazo guztiak ekingo ditula. Zu imaginatu, ni bezalako norbait sartzen balima da gizonezkoen kartzela batera, niri zer gertatuko zait. Legalki babestuta sentitzeak, bide sozial hori ere bai, traba gutxiagorekin eta argi gehiagorekin egiteko aukera emango luke. Nire burua ikusten dut lehenago alderatuta, ez dauka zer ikusirik. Eta ez hori bakarriko baizik eta egin dituten gauza pila bat, ez? Nik bere garaian ez nuen pentsatuko ahal nitu ni gauzoiek egin, ez dakit, adibidez, errealitate hau gaixotasun bat ez dela errebindikatzeko, nazioarteko kanpaina bat hasi eta osatu. Eta horren inguruan lanean egon urte pilo bat, ez nuen inoiz pentsatuko jende pilo baten aurrean konferentziak emango nitunik, edo adibidez ez nuen pentsatuko estelatoki
Aur bat bakarrik ez nintzela uste noan denok bezala. Zerbait lortzeko erabaki bat bakarrik hartu behar zela. Denborak erakutsi dit, gauzak ez direla horrela. Eta hemen dago ninen ringatzen zu edanok bezala. Eta naiz naizena. Naizena naiz.